Ese, irrintzi gorre batekin estaldu nituen egunaren eta gauaren atemeharrak. Sega zorrotz batekin ebaki nituen pagadiaren azken lukurreriak. Teneza gogor batekin atera nituen debekazaleen aginak. Gero hil nintzen. Argia ez da ikusten. Hobe egia biribil bat, ezenez 1000 gezur ongi kuadratu. Esanen dute, hau poesia ez dela, baina nik esanen diet poesia mailu bat dela. Bikoitza, egia bat esateagatik, alabak hil behar bazaizkit, Andrea bortzatu behar badidate, etxea lurrarekin berdindu behar bazait, egia bat esateagatik, ebaki behar badidate, nik eskribatzen dudan eskua, nik kantatzen dudan mihina, egia bat esateagatik nire izena kenduko badute, euskal literaturaren urrezko horrietatik, inoiz, inola, inun ez naiz isilduko.